Zeo nolabaiteko utxune bat edo espazio batena, elkartzeko umeentzako, espreski umeentzako dan espazio baten beharra edo bai sentitu dela herrin. Eta bueno, sortu dan txokoi edo pixkat ipuinera edo bideratu da, ipuinak ere badakalako garrantzia gure kulturan eta gure ondarean, hizkuntzagatik, irudimenagatik eta hor sortzen dian mundu magiko guzti horiengatik, eta gaurko aurkezpenean ere ipuina ekarri nahi izan deu, bai umeekin indako antzerkian, eta umeak ipuinak daukan garrantzi hori azpimarratu nahi izan deu gaurko aurkezpen honetan, jolasakin batean. Izango bi ekimen, batetik jarri deukarrean solairu beran liburutegi txoko bat, aur txoko bat, eta horre hongo da bigarren maila bitarte printzipioz, liburu txokoa, jende gerturatzeko arduradun batekin umek, eta behintzat espazio bat, txoko bat, esperimentatzeko, ipuiek irakurtzeko, ikusteko, eta horrekin lotuta ekimena izango da, asteazkenetan, hilabeten asteazken bat, herritik herritar bat, bolondres bat, eragile bateko partaide bat, etorriko da ipui bat kontatzea, eta bestetik daukegu jolasa plazara ekimena, eta izango da kaxatxo bat sortu deu, eta kaxa hortan jungo gea material diferentea jartzen, zapi batzutatik hasi eta txapa batzuk, material diferentea, nun ateako dan karro kaxa hoi plaza, eta berdin, herritar, eragile, bolondres, ozin animatzen dela, ingo do jolas bat dinamizatu plazan, umekin. Eta gero utziko zaie, jolas librea. Orduan, hoxe izango lieke bi ekimenak. Egia esan gaur zaldibira etorri gea eta pozpozik gaude hemen ikusitakoakin, ze askotan herri hezitzailearen lana isilpeko lana izaten da inurri lana, ez da ikusgarria izaten, ez? Azkenean egunerokotasunean ohiturak aldatzea delako, eta gaur bezalako momentuetan ikustea Zaldibiko herri hezitzaileak hainbeste lan eta ilusiokin landu duen egitasmoa ja publiko egiten dela, herriko jende desberdinak, adin desberdinetako jendea elkartzea plazan hori guztia aurkezteko eta oso gustoa egia esan. Eta oinarrintzat opari bat, Zaldibin egin duten lan guztia opari bat da, ze azkenean guk Euskal Herri mailako herri hezitzaileen sare bat dinamizatzen dugu eta ikaragarri polita da ikustea herrietan baloratzen nahi dela filosofia honekin oinarritutako egitasmo ezberdinak. Hasieran plaza ez gendu nahi beteta ikusten, baina musika pixka jarri daunen jende asko gerturatu da. Eta ondo, egia esan, guztua gelitu gara baita aurkezpenakin, holako hain nahi gendun, parte hartzaia, pixkat denok elkarri ikusiko deuna eta ulertuko deuna pixkat denan zentzu eta guztua. Azkenen, eragile desberdinek aigea filosofi horren baitan lan egin nahien, baina, behintzat, indeun prozesu, Txetxilipurdin bitartez indeun prozesu ondoren, talde eragile bezala eratu, eta, denok
gustukoa eta denok pixka beharra ikuste gendun proiektu bat ikusi deunen, egizan politia izan da, eta aber, bain nola juten da. Lehenengo lana izangoa talde bezala eta pixka dinamika honi jarraipena itea, eta gero seguro sortzen jungo diela beste mila lan eta kezka eta gai batera lantzeko modukok, eta martxa hartu beharko deu, aldeun neurri baitare ez, neurri hartuz, baino guztua.